Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about... Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Kaixo lagunak, gaurkoan ez gatoz gure egunean, txeki zenbatekoan gatozen, baina nagore gaixo txo bakagu, gutxi gora behiri. Normalea baino. Normalea gaixo txoago, baina ez tran dagoen bezen gaixo, hori ere esan behar da. Eta zer egin du Trumpe gauza asko egin du, hori ere esan behar da. Baina egin duen azkenetako bat da, Iran mapan kokatu, bera dakien eran, eta beste genozia bat alboan izan da, lagun, bomba eta bombardean. Orduan baliatu dugu egoera, sikiera zuzerona ateatzeko, eta da, pues, bueno, Iranez etan bizi direnez pizkat gehiago jakiteko, Bai. Eta hortako gainera, aztertuko dugu adabakarrak. Hori da. Lotura zuzena duela. Bai, geopolitikan, batez ere gaur egungo geopolitikan, garrantzia handia duen animalia. Bai, beste animalia bat, ja pare bat aipatu dituzu. Bai, esatezu Iranen iragana aztertu zertarako. Gaur egun gertatzen ari denaren, kausak eta jatorria aztertzeko, eta erabaki dugu, gaur egungo Irango egoeratik alik eta gehien urruntzeko, iraganeko pertsiaz, Iranez hitz egingo dugula, baina, zuk esan bezala, adar bakarrez edo unikornioez hitz egingo dugu. Ez baita, hain dezagun hemen, argitu dezagun gauza bat, askotan agertu izan den egun hauetan batez ere kazetaritan, Iran ez baita, herrialde arabiarra, lagunak. Ez. Bueno, hortik abiatuko garabian. Bai, hori da. Pertsiarra esaten dugunean, zuzorgati da. Bai, eta unikornioen herrialdea da, nik datu bat eman behar dut, agian norbait harritu ingo da, baina unikornioak ez dira existitzen. Baina, eta orduan, baina jatorria nolabait daukate Pertsian. Pertsian daukate jatorria. Ez da existitzen, baina jatorria hor. Bai. Esan dezagun, animaliak berak ez delako existitzen, baina kontzeptuak bai. Bale, hori bai. Bai. Eta zergatik, haien berri, adar bakarren berri, lehenengoz Pertsian jaso zutelako idatziz. Stop believing in me. I'll stop believing in you. If you stop believing in me. We're the unicorns. We're more than horses. We're the unicorns and we're people too. Bueno, esan dugu lehenengo aipamena Pertsian egintzela, eta zehazki Kristaurreko 4. mendean izan zen, Artajerjes bigarrenaren erregealdian. Zarra da, adabakarra, Bai, oso zarra. Ez existitzeko, ez? Ja. Bai. Artajerjesek erregeak zeukan Tesias izeneko mediku greziar bat, eta esan bezala, ari esker izan zen lehenengoz unikornioaren berri jaso genuela, eta Tesiasek zioen lurreko animaliarik indartsuena eta azkarrena zela, eta Indian zuela jatorria. Indartsuena. Bai, hile zuriko astoa handi bat omen zen, burua gorria zuen eta begiak urdinak. Oso kontakizun, ez? Bai. Indartsuena, irudikatzen duzu hor oso turistidagarria dela. Bai. Kopetan metro beteko adarra zeukan, horregatik izena, eta medikuaren esanetan adarra edalontzi modura erabiliz gero epilepsia saiesteko bidea zen hori, eta pozoi guztientzako babesa ere, antidotoa ere, adar bakarrak ematen zuen. Imaginatu ezakezuen bezala, Tesia etzen inoiz Indian izan, eta
egungo ikerlarien arabera edo, berak deskribatutako adar bakarrura izan zitekeen 4 espezieren arteko nahasketa moduko bat Indiako errinozeroa, ze errinozeroak, adar bakarra berez existitzen dira, ez? Teknikokiz, errinozeroak adar bakarra dauka. Horrek bat baino gehiago daka, ez? Igual, bit dauzka? Bat handia eta beste bat ez daka hor, ez? Ez dakit. Ez da nahi. Hau historiari buruzko podcast bada. Biologia... beste espezia zan ekialde hurbileko nagroa, Egiptoko antilopea eta rimua. Rimua zertzen Mesopotamiako hanbat erleibetan ageri den idia gaur egun desagertua dagona. Horraino, Tesiasen deskribapen ez oso realista, baina gero erroman ere helduko zioten ardar bakarraren mitoari eta Kristonorengo lehenengo mendean Plinio Zarrak ari horretetik jarraitu zuen eta animalia ikusi ere egin gabe, jakina, inorkezulako ikusi, irudimenari eragin zion, eta pizti horrek zaldiaren gorputza omen zuen, ja, ez, horre maila bat, gora egin zuen, ez, Pokemonek bezala, digi evoluzionatu zuen, eta ja, zaldiaren gorputza zeukan, burua oreinarena, elefante hankak, eta basurde buztana. Ja. Sekulako horroak botatzen omen zituen eta bakartia eta oldarkorra omen zen eta iasan itxura horrekin ez nago harritzen bat ere. Nasketa ona. Bai. Eta horren ondoren zerratu zen, unikornioa kristau bihurtu zela. Ara, bai. Bitu ze ondo. Elizarekin egin zuen topo, berak ere. Eta Bibliaren jatorrizko bertsioan Reem izeneko benetako animalia aipatzen da, eta benetako animalia da lehen aipatu dugun rimua, ez? Bai. Desarrutako Mesopotamiako idi hori, hori da. Baina, geroago etorri ziren ediziotan, Bibliaren ediziotan animalia hau beste izaki batekin ahaztu zuten. Greziarako hainbat itzulpenetan monokeros moduan ageri zen, hau da, adarbakar moduan, eta 5. mendean San Jeronimok unicornis rhinoceros izenez itzuli zuen, eta gaur egun espezia existitzen ez baldin ere, izen zientifiko, ez? Latinezko, ez? Konposatu hori dauka, berez... Ez da zitzen, baina izen ja zientifiko daka. Eta nahiko errepikakorra, unicornis latinetik adarbakar, eta rhinoceros greziratik sudurra adar. Rhinocero. Bai. Bueno, ondo. Bai, rhino. Badakigu, sudurra dela. Eta zero? Zero edo keros, adarra. Claro, monokero. Eta handik aurrera, unikornioa simbolo kristau sakratuen artean, ez, edatuz joan zen, Elizak gaitasun berezia daukalako, edo zein gauzaren apropiazioa egiteko, ez, existituala, ez? Existituala, ez. Hori da, bai. Hortan datza, gainera haien teoria nagusia, ez? Bai. Eta horrela, adar bakarraren legendak, batez ere, ez, kondairak erdiaroan izan zuen, ez, bere unerik gorena, eta orduan unikornioa zaldizuria zen, espiral formako adar luze eta bakarra zuena, eta behintzat Plinio jarri zizkion elefante hankak kendu zizkioten, eta basurde buztana ere bai. Bai, nahiko katoliko bilakatu zuten. Bai, baina Elizak, animaliaren itxura, zehazteaz eta pixkat edertzeaz gain, zer egin zuen, berak hain ondo egiten duena, eta ukitu misogino bat ere mantzion kontzeptuari, ez? Unikornioei, eta ze esan zuen, indar izugarria zeukala animali horrek, baina hala ere emakume Virginia parean jarriz gero, animalia maitakor eta arriskugabea bilakatzen omen zen. Zuek sinesten antidotoa? Bera lasaitzeko, ez? Bai. Emakume Virgin bat jarri parean eta... Eta listo. Like a
Eta horregatik, ez, Virginiak behar zituzten ez animalia hori otzantzeko eta erakartzeko, neska gazteak, ustez Virginia zirenak, eraman zituzten izaldietara. Jakina, inolako emaitzarik ez zeukaten izaldietara. Txakurrak eta Virginiak. Agian Virginiak virgintasuna galduzko zuela, bidean. Ez dakigu. Dakiguna da, seguro gizon bati gururatu zaiola ideia. Bai, hori badakigu. Bai, nuzet, Virginiai ez zidea okurrituko. Bai, guazen orain, depende. Esplorazio bidaia bat egitea. Argumentu hori, erabili zuen duela urte batzu Juanes Labagalan historialari andaluziarrak. Nik uste podcast honetan aipatu izan dugula. Nik uste zait. Da alde batetik zorroztasun historikoa, baina divulgazio, neko ondo bateratzen dituena da. Eta 87an En busca del unicornio novela idatzi zuen. Esan behar da Planeta saria jaso zuela nobelagatik urte hortan. Hori ona da. Planeta sariak oraindik merezi zuen garaian esango genuke. Planeta fatxoren sariak bilakatu horretik? Bai. Eta gainera, uste dut, aurreko urtean 86an beste novela historiko batek irabazi zuela, Terence Moixen No digas que fue un sueño. Terence Moixen, justra, bizi aldari. Bai. Ez da bizi. Ez da bizi izan. Ez izan, bai, neko gazte izan gainera, bai. Eta garai hortan hori, ez? Bi novela historikoak oso gomendagarriak hemendik. Eta gainera ondoren etorri direnak ja, saridunak. Azken urtetakoak. Bai. High level. Bai. Esan dugu, unikornioa etzen existitzen, orduan, eta gaur ere ez. Baina ez dirudi Europa kristauarentzat xetasun horrek garrantzia handirik zeukanik, eta haren adarrak botere magikoak zituela sisinzuta zeuden, eta esan bezala Europako gorteetan eskariak gora eta gora egin zuen, erregena izprintze pozoituak izateko arrisko handia zuten, eta garesti ordaintzeko prest zeuden, ustez unikornioen adarraz egindako edalontziak. Jende inutila, hortakore. Bai. 16. mendearen erdialdean, Veneziako Errepublikak 30.000 dukado eskaini zituen edalontzi bakar baten truke. Oso ondo. Bai. Amazonia beta. Eta esatezut, nondik ateratzen dituzten edalontzi horiek, ez? Hola, espiral formako adar bakarrak egindakoak. Bada narbal izeneko zetazeo bat. Beto. Adarra espiral formakoa duena, eta hoxe izan zen, hori ez, merkatari iruzurgileen pagotxa, eta printze eta noble batzuen, Argi zegoen, animaliaren batek ordaindu beharko zula rollo guztiak. Bai, narbala izan zen. Bozala. Bai. Egia da, iruzurra laster eman zutela argitara, baina adar bakarrak irudimen kolektiboan bizire jarraitu du, ez? Eta baina daukagu, Marrazki Bizinuetan, Silvio Rodríguezen abestiren batean. Urdina. Bai. Baina orain gaur egungo adar bakarrik esaldituzte botatzen, nada? Ostadarrak. Ostadarrak, hori. Bai, maitasunan eta bakearen simbolo dira. Baina, ez da nahiko epikoak ere badiren, tipo Robin Hooden garaiko estenografia horrekin. Bai. Horrateatzea bapatean eta sorte hona matea edo euskalo ze. Bai. Bueno. Guia adar bakarrak bazter batera utziko ditugu, eta gainera Persian hasi gera, baina gero urrundu gera, eta... Claro, Iranez, adeginan, Bai, berriro itzuliko gara Iranera, zehazki erdiaroko Iranera, eta aitzaki hori erabiliko dugu, zeta hitz egiteko, oialaz. Bai, hobeto. Ze Pertsia zetaren bidean hortxe erdian zegoelako, ez? Baina zeta hitz egiten hasteko, lehenik Txinara jo behar dugu, ez? Duela 4.700 urte ingurura edo, eta kondairak dio, Xilintxi printzesari zeta bat erori omentzaiola teberotan, eta nahi gabe deskubritu omentzuen zeta egiteko prozesua. Whoa.
barkatu ezin diote utzi bestela. Zetaz hitzeiteko Azpeitira joan barko du, ez? Ze ba? Han ez da besteik. Bale. Oin, ja. Puntori asko gustatu zaio txistea. Parrez lertzen ari da. Ja, jarraitu dezagun. Bueno, jarraitu dezagun. Bestela zinun. Konfusiori buruz egiten, abestia baino lehen kontatu dizueten, laburki kontatu dizueten kondaira hori konfusio jaso zuen. Eta adierazten duena da, Txinan ja antzinaroan hasi zirela zeta ekoizten, ez? Eta sekretu hori, ez? Zeta ekoizteko modu hori, mende luzetan eutxiko zioten, kristondorengo 6. mendean, erdialdea inguruan edo, oraindikan sekretu hori zeukaten, eta zeta zen produkturik preziatuenetakoa Europan eta Mediterraneoan, ez? Bai. Eta eskaera gora egiten ari zen etengabe, eta egia da zetaren merkatuak ekoizleak aberasteaz gain, hau da, txinatarrak aberasteaz gain, zetaren bidean jarrute zuten bitartekariei ere, etekin handiak emate zizkiela, adibidez, eta nagusik esan dezakegu, Pertsiari. Ez? Ze bidean zegoen imperio nagusia zen Bizantziorekin batera. Baina Bizantzio konsumitzaile eroslea zen gehiago bitartekari baina. Ez? Eta horregatik Justiniano lehengoa Bizantzioko enperadoreak etekinen, ez? Pastelaren zati bat nahi zuen, zati handiagoa behintzat. Dene bezala. Eta horregatik, 2 monje bidali zituen Txinara, zetaren sekretuaren bila. 2 monje, hori da orduko espedizioaren gorena, ez? Bai. Unikornioak, ez? Apropiatu. Hori da. Eta bi apaiz. Eta zeta zere bai, albaldin badugu, ez? Eta, goratu, Justiniano izan zela, kristautasuna, ez? Ekialdeko Erromatar imperioan, hau da, Bizantzion, hori ez, ezarri zuena. Bai. Eta, orduan 2 monje horiek 2 urteko bidaia luze eta neketsua egin zuten, espioitza, ez, industriala egitera, ez, joan ondoren. Eta, azkenean, 2 monje kristau horiek misioa beteta itzuli omen ziren imperiora, hemen iturri historioak ez dira oso zehatzak eta fidagarriak, baina esaten dutenez, 2 zeta lapurtu eta kainabera batean ezkutautu eta eraman omen zituzten gortera. Osa, 2 urte eta gero etorri ziren 2 harrekin. Bai. Honek bai egin zuten. Urteko bat, bai. Egin zuten bizitzako bidaia. Monje kristauak ziren, ez eskatu, hola lanaldi gogorrak egitea, eta... Egia da, beste bersio batzuk diotela argiago izan zirela lapurtutakoak, eta beste objektu batzuetan gordeta eraman zituztela, baina kainabera batean bihar, ez, gordeta, kontua eta kondaira, sekretua lapurtzea lortu zuten, eta Bizantzion zeta ekoizten hasi ziren. Egungo Libano eta Siria inguruetan masustondoak, oso ondo azten zirela ere aprobetxatuta, zeta arrez gain, masustondoak ere ezinbestokoa dira zeta oialak egiteko. Bai. Zeta harrak elikatzeko. Gustatzen zaie. Bai. Ustet hori bakarri gustatzen zaiela, nahiko mizkina direla. Bai. Hori bakarri jaten dute, bai. Masusta ostoak. Esan beharra dago, Bizantzioren zeta ekoizpena etzela oso ikaragarria izan. Horren sinalena, zetaren bidea beste ia 1000 urtez izango zela, ez? Merkataritza bide nagusitakoa. Eta Txina izango zela, ez, ekoizle nagusia, hori, ia 15. mendera arte, ez. Eta gainera, oialez gain beste salgai asko eramaten zituzten, ez, Asiatik Europara, zetaren bidea du izena, baina ez da, ez, produktu esklusiboa. Baina, esan bezala, 6. mendearen erdialdean gaude, eta Bizantzioko gobernua zetaren ekoizpen propioa, ez, egiten hasi, eta kontrolatzen hasi zen. Eta horrek eragin zuen, momentu hortan bintzat, Txinako zeta esportazioek nabarmen bera egitea, eta horrekin batera zer, persiar merkatarien jarduna eta etekinak ere asko jaitsi ziren, ez? Hau da... Merkatu da, lagun. 2 monjeen espioitza, ez? Lan hori horrek, eragin zion batez ere persiar imperioari, sasandar imperioari. Eta egia da, gerra kontu ez urrundu nahi genuela podcast honetan, baina zetaren aferak azkenean gerra ekarri zuen. Eta gerra hori hasi zen 574. urtean,
eta 352 arte iraun zuen, 80 bat urte, ia mende bat, bai. Azkenean, elkarren aldamenean zeuden bi imperio, ez? Eta gainera, edatzen ari ziren, bi imperio ziren, eta talka egitea nola baitere, matezun baina, saiestezina zela, ez? Justiniano boterera iritsi zenean, hainbat neurri hartu zituen, ekonomia eta ondorioz armada indartzeko. Beste zeta, ez? Ekoiztualizateak hori eragin zuen, ez? Eta Persian aldetik ere, baneko oparoaldian zegoela esan daiteke, ez? Kosroes erengoa erregea zen ordukoa, eta neko egoera ekonomiko honean zegoen, eta beraz, indarrak neko orekatuak zeuden, parekoak zeuden, eta gainera, gerra piztu, baino 3 urte lehenago, 571 batean, biek, Justinianok eta Kosroesek bakea sinatu zuten, bake hitzarmen bat egin zuten, itxuraz behintzat, imperioen arteko mugak finkatu zituzten, eta onartu zituzten, eta luzarorako, ez, egoera baketsu eta emankorra, bai, 3 urte. 3 urte. Egia da faktore askok izan zutela eragina gatazka horretan, ez? Baina besteak beste, bi monjek lapurtutako artxikiaiek, ez? Eta sekretu handi horrek, batzuei bitartekoak eman zizkien, ez? Gerra hori egin izateko. Bai. Eta beste motiboak, ez? Hau da, diru galera hori, azkenean bitartekari moduan galtzen ari zena, Bizantzio irabazena izelako, ez? Bai. Que no lo tiene cualquiera. Yo te quiero aquí conmigo. La espera me desespera. Corazón de seda. El tiempo es testigo. Ella se porta bien pero se porta mal conmigo. Se suelta el pelo, se transforma. Me muerde en el cuello. Dice que rompemos las normas. Sin piedad le mete, solo tiene 17. Laro urtez azerruta goteare, ez? Bai. Ni etxean gertatzen zai batzutan, baina laro urtez. Bai, batez ere gerran hori ia mende oso bat, ez? 80 urte. Gainera ikusi dugu txinari eta aztaren bideari ez ziela kaltea hondirik eragin, ez? Azkenean beste 1000 urtez irango zuen bideak, eta baina egia esan bi imperioei, bizantziarrei eta persiarrei hori, asko eragin ziela, eta bi imperioak lurjota geratu ziren. Iztairan, ja, egunero esnatu aserre, ez? Albuan duzunak egin aserre, egunero, ez? Eta ez usteko datu bat, gerra garestia da. Ja. Emozionalki eta poltsikoa. Eta bai. Zentzu guztietan. Eta gainera, Persiar imperioa dagokionez, Sasandar dinastiaren amaiera ekarri zuen horrek, 651ean, gerra bukatuta hori, ez da marka bat ere zuten iraun, eta musulmanak etorri ziren, gero turkiarrak, gero horre ontzen tarteko garai bat. Hortik jende asko pasatzea, Baina, bai, Sasandar imperioak, hori, bereak egin zuen, gerraren ondoren, eta esan dugun bezala, ez azkenan zetak egin zuena zen bien arteko indarroreka utzi zuen, ez? Bizantziori albidetu zion Persiara sotzea, berak zeta zeukalako, eta pertsiarrek ez. Eta gaur egun igual alderantziz da, ez? Hau da, petrolia daukatelako erasotzen dituzte, ez? Beste, bai. Bai, bueno, egia da... Baina zinez da kazetak? Guk. Bai, hori da. Claro. Bai. Peio reparaztekin batera. Hori da. Oin aber, zein dagoen... Orain zetaren bidea zabatu barko da, eta zinek erabakitzen duen bidean aurrera egitea. Esan dugu, zetarena faktoreetako bat izan zela, eta beste aldagai askok ere eragintzuela bake hitzarmena ustea, eta gaurko egoerarekin konparatuta, ziur bizantziarrak oso feministak zirela, ez? Seguro. Bai, seguro. Eta atzean zegoen motivazioa benetan zela persiar, ez? Haremetan zeuden konkubinak eta oro har, ez? Persiar emakume zapaldua kaskatzea. Garaiko orduko beloak entzea zen helburua karra. Hori da, burka. Eta burka eta beste dena batera jazte zuten. Denak entzea. Eta alderantziz, eta horrela zuten ez da ikusire egin. Egia esat behar da, eta Sasandarren garaian ere haremak existitzen ziren, poligamia existitzen zen, gizonezkoena, emakumeek. Erran nahi baita. Baina,
kontua da, garai hartan persiar emakume askok behintzat, eta uste duguna baino estatus altuagoa zeukatela gizartean, eta negozion eta ondasunen jabe izateko eta kudeatzeko aukera zuten. Gezurra badiru ere, gaur egun daukagun irudi, ez? Persiar basati, ez? Odolgose hoiena, ez? Albistegiak deskribatzen ari zara, ez? Eta bide batzuena bintzat. Bai, ez dakit garai hortan Persian unibertsitateak ez zegoen, baina seguraski emakume ikasleen portzentajea oso altua izango zen ere, bai. Baizta. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.